urtero itzen da omenaldi bat, eraikin berezi bati, bai, Gipuzkoa mailan, eta orduan aurten lehenengo aldiz aukeratu da Eibarko eraikin bat. Oinartean Eibarrek ezekan olako errekonozimendurik eta errekonozimendu bat ez da katalogazio bat. Bai? Eta gehien bat itzen da, aprobetxautuz, urtean behin itzen dela arkitekturan mundu mailako eguna. Errekonozimendu hau moten dabe bi elkargo. Bata da arkitektuen elkargoa, dela COAM, Euskadi mailan dauana, bai hiru probintziatan eta Nafarroan. Eta gero beste ente bat oso garrantzitsua da Docomomo. Docomomo da mundu mailako ente bat joaten dela aukeratzen eraikinak nolabait preserbatzeko. Duke estatu mailan dakau Docomomo Iberico ditzen dena, eta Docomomo Iberico ingleseko sigla batzu dira, baina gutxiko gorabehera esango da dau Defensa del Movimiento Moderno del Patrimonio Industrial, hau da. Gure artean solera eukidabien eraikina izendagarrizak horrek goraipatzi da. Konkretuki, eraikin hau da Beistei Hermanos, hau da, bizikletak ekoizte zituen etxian bigarren eraikina, bai. Lehenengo eraikina justa duan daka, ondokan zutini da, zorionez, eta hau da BH-ek Eibarren zegoen bigarren eraikina. 1991 urtekoa da, eraikina guztiz hormigoia egina da, hormigoi armatuak egina da, daka hormigoia eta altzairua. Eta kuriosidade moduan, esan behar da, dala eraikin badala oso ondo kokatuta. Leku konkretu neko txar batian da, bi kaleien artean, eta gero erreka baten gainean da. Orduan, eraikin hau diseinatu eta proiektu zeban arkitektua, Ramon Martearena, konkretamente, zela Gipuzkoarra. Honekin zebana izan zen, erabaki zelan formia emon eraikin honi, eta berakin zebana zen, ditxo zarazketak dakan lerrokadari, dakan alizeineri jarraitzu, eta eraikin barri baten presentzia handizea gana. Gombeiatu ditu bere fameizakoa gizien bat ez bakarrik errekonozimendua izateko eraikinari, sino bere figurari bebai arkitektuari, ez? Ramon Martearena izan zen arkitekto bat Zumaitzan jaixotakoa eta gero Donostian hil zen da. Madriden izitzuan arkitektura ikasketak, hasi zen Biarrian Sorian, Soriako herrixan, herriko arkitekto moduan. Eta izan zen Soriako herrixan arkitekto bat fama handixe hartu duana eta prestigio handixe hartu duana. Gero arrezkero, hango Biarrolaga eta Gipuzkoa etorri zen, dituzetzelako erdenazetan da Regiones de Bastadas eta OSH. OSH da Obra Sindical del Hogar, hau da, Eibar zelan zuntxitu izan tamalez, gerrazideian, arekin zebana izan zen, planeamendu baten bitxartez, herrixa barriro jaso, bera parte hartzaile izan zen. Horretaz gain, baditzu eraikin geixo, ez da hau bakarra, eta niri konkretu duti eta partikularki geixen gustatzen jatazenak dira, Arane kalean dagoan dela gaur egunean Industrias Pampo, sasoi baten horre giltzak eta zerraiak dituzuen Ohmar, esana, eta gero kuriosidadea bai, hasitzainen dagoan gasolindegia, berana da, Mogoleko zonia, lehen Carlos Larrañaga ditzezana, horretxe bizitzak zitsuan, pila bat, eta baditzu gauza gehiago, baina hau bezain esanguratsua ez.